Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon eta ongi etorri bigarren kafera. Osteguna da eta gaurkoan bi kafe eta bi aurkezle ditugu. Gaur buruz burukoan Oiana Maritorena eta Goiuri Ezeiza. Leia Itzela. Aukeratu Goiuri. Zein nahiago duzu? Oinatz Bengoetxea edo Abel Barriola? Biak leitzarrak, oso jatorrak. Oso. Abel lehenago hasi zen pilota profesionalean, oinatz gazteagoa da, eta ni gazteagoa nahi zenez, oinatz aukeratuko dut. Ba, oso ondo zuk bai jakin, begira. Gaurko egunez, 2008ko ekainaren 15ean, Oinatz Bengoetxeak buruz buruko finala irabazi zuen Abel Barriola 22 eta 11 gaindituz. Horregatik aukeratu dut. Trinketian goratzen dut pilotan elkarrekin eginak genituen 24 urte haietako edozein egunetan Zure txanda da, Oiana. Ados. Bi herrialdeuen artean aukeratu behar duzu. El Salvador eta Hungaria. El Salvadorrera gustura joango nintzateke oraintxe bertan, baina egia da Hungaria gertuago dagoela eta Budapest izugarri gustatzen zait. Beraz, bai, erdialdeko Europako herrialde aukeratuko dut. Orduan zugaraie, Oiana. Bai, gaurko egunez, 1982an, futboleko munduko txapelketan historiako gol gehien eduki dituen partida jokatu zuten. Aba? Bai, markagailuak 10 markatzen zuen. Upa! Hungariak El Salvadorri segulako astindoa eman zion. Hala ere, munduko kopara iristea nahikoa garaipen izan zen El Salvadorrentzat, Txapelketarako sailkatu zirenean, El Salvador herrialdea astintzen ari zen gerra zibil batean murgilduta zegoen. Mauricio Alfaro, Salvadorreko taldeko kide batek esan zuen. Kanporaketak jokatzen genituenean, bi aldeetako hilketak gelditu egiten ziren. Zorren berririk garailen nahietara beharturik gatazka bidetan dabilu loiturik garailen nahietara beharturik gatazka bidetan dabilu loiturik. Oinatz eta Abel, El Salvador eta Hungaria, beste bikote bat proposatuko dizut. Ella Fitzgerald edo Marilyn Monroe. Ai ez, Goiuri hori ez dut aukeratuko, ez. Bata, musikaren historiako ahotsik ederrena. Bestea, historiako aktorerik ezagunenetarikoa. Bi emakume puska eta nik ezin dut bat alboratu, ez. Eta ondo egiten duzu. Ella eta Marilynen artean, ez zegoen lehiariketa. Are gehiago, euren ibilbideak ertxiki lotuta daude. Quite continental, but diamonds are a girl's best friend. A kiss may be grand, but it won't pay the rental on your humble flat, or help you at the automat. Men grow cold as girls grow old, and we all lose our charms in the end. 1954ko azaroan, Marilyn Monroe lehen aldiz joan zen Ella Fitzgeralden kontzertu batera. Bere ahots coachak gomendatu zion jazz abeslaria entzuteko, bere ahots doainak hobetzeko, eta berak hala egin zuen. Los Angeleseko klub batera joan zen Ellaren kontzertu bat ikustera. Lehen kontzertu horren ondoren, Monroek eta Fitzgeraldek elkar ezagutu zuten, eta adiskidetasun ederra sortu zuten. Itxura eta disiplina artistikoen ezberdintasunak aldera batera utzita, bi emakumeek gauza komun asko zituzten.
Biek izan zituzten familia arazo larriak, eta biek jasan zituzten neurrigabeko sufrimenduak beren lehen ezkontzetan. Baina bazuten desberdintasun handi bat. Ela beltza zen, Marilyn zuria. Egun batean Fitzgeraldek kontatu zion Marilyni behin baino gehiagotan saiatu zela Mocambo klubean abesten, baina ezezkoa ematen ziotela. Mocambo Hollywoodeko momentuko klubik arrakastatsuena zen. Fitzgerald, Amerikako Estatu Batuetako agertoki askotan aritu zen, eta bere ahotsa ezaguna zen ordurako, baina ez zuen lortzen klub txikienetatik kanpo kontratatzea. Behin, Fitzgeraldek berak esan zuen, badakit diru asko irabazten dudala abesten dudan jazz klubetan, baina gustura joko nuke leku dotore horietako batean. That I can hardly speak, and I seem to find the happiness I see when we're out together, dancing cheek to cheek. Heaven, I'm in heaven. 1950ko hamarkada zen, eta arraza segregazioak pisu handia zuen oraindik Estatu Batuetan. Beste alderdi guztietan bezala, musikari batzuei edo bestei emandako tratua azalaren kolorearen araberakoa zen. Marilyn Monroe berak Mocamboko jabeari deitu zion eta proposamen hau egin zion. Ela Fitzgeraldi aukera bat ematen bat zion, abeslariaren kontzertu guztietan lehen lerroan eseriko zela eta bere Hollywoodeko lagun ospetsuak eramango zituela klubera. Klubaren jabeak onartu egin zuen. Claro, azkarra zen gero. Bai. Gauaren ondoren, Fitzgeralden karrerak azten jarraitu zuen. 1956an iritsi zen dendetara Ella Fitzgerald Sings the Cole Porter Songbook, garai guztietako jazz diskorik arrakastatsuena. Gaurko egunez zendu zen Fitzgerald 1986ko ekainaren 15ean. Above you, night breezes seem to whisper, I love you. Birds singing in the sycamore tree. Dream a little dream of me. Say nighty-night and kiss me. Just hold me tight and tell me you'll miss me. Baina hotx handiak aipatzen hasita, ezin ahaztu gaurko egunez jaiotako beste artista handi bat, Mikel Laboa jauna. 1934ko ekainaren 15ean jaio zen Laboa Donostiako parte zaharrean, San Juan kaleko 15ean. Aurkezpenik behar aldugu, Juri. Ez dakit ba. Bueno, aipatuko dugu zerbait. Euskal abeslaria eta musikagilea izan zen. Zenbait adituren ustez, 20. mendeko euskal abeslari esperimentatzaile, ezagun eta eraginkorren arabera. Ez Kamairu taldearen sortzaileetakoa eta euskal kantagintzaren berritzaile nagusia. Euskal herritarren artean errespetu eta miresmen itzela du Mikel Laboak. Aizegoa gau epela, ilargiaren argi, mutxurdinak lehioetan, telatuan katu bi. Bidertzian zenbait kanta, gau erdi zarnoari, argaineko zorgin zarra, keinuka ilargiari. Aizegoa gau epela, ilargiaren argi, mutxurdinak lehioetan, telatuan katu bi. Eta bestirik apropesana aukeratu dugu gaurko efemeridea aipatzeko. Izan ere gaur, ekainak 15, haizearen mundu eguna da. Egun hau, energia eolikoaren Europako elkarteak, EUEak, sustatu zuen 2007an, planetako biodibertsitatean haizeak duen garrantzia aldarrikatu, eta energia eolikoaren erabilera nabarmentzeko. Eta haizea aipatzen dugun bakoitzean konturatu gabe, abesti hau kantatzen hasten gara apetik. Haizea bezala, eskuen artetik, ies egiten duzu. Ta momentu baten, galduta bakarrik, ustuta uzten nauzu. Danetan, ezin naiz babestu zure besoetan, baina badakit hor zaudela
izkutatuta nire bihotzean, zuren irrifarra gogoan ez inaztu. Baizeak eskuen artetik ies egingo digu, baina gure gonbidatuek ez ego, Juri? Ez. Maria Romero Laspiur dator, erretratuen inguruan hitz egitera. Eta ondoren, kafe hutsa hartzera, doltza ohar arteta etorriko da. Bera azkenaldian kukaita aldearekin dabil, 9 urte daramatza bertan, eta lan asko egiten du hortxe banaketa, birantolaketa, Euskal Herriko txoko askotan gainera eguzkia dago eta badakit uda giroan murgilduta zaudetela, beraz astebururako plan proposamena egin dugu. Nahikoa lan egin duzue astean zehar eta gozatzea egokitzen zaizue. Beraz, preste egon, ze ekainak 15 ditu, hau 2. kafea da, eta gaur osteguna da. Zuekin, Oiana Maritorena Gembe. Kaixo, kaixo! Eta zuekin, Goiuri Azeizarandia, gaur saioari hasiera emateko sekulako norgehiagoka 2 lagun hauen artean. Aixe! Esan bezala, ongi etorri guztioi 2. kafera, gaur gure irratsaio honek 609. saioa du, ekainak 15 ditu, eta txatean Edita Barkosek arratsaldeon esan digu, arratsaldeon zuri ere, Edita. Jakingo duzuen bezala, egunero saioa gure maite dutekin hasten dugu. Maite ditugun gauzak aipatzen ditugu, zuek ere txatean idazten dizkiguzue noiz behinka, eta beti zalantzak edukitzen ditugu. Nor hasiko da? Hasiko gara Maiaren ezkerreko aldetik, hasiko gara Maiaren eskuineko aldetik, gaur esan bezala buruz burukoan ari gara Oiana eta biok, beraz, Oiana, zuk hasi beharko duzu. Bueno, hasiko naiz orduan. Egia esan, beti zagaizki pasatzen dudan momentu honetan, ez dakit zer maite dudan, zer ez dudan maite, baina oso ximblea izango naiz, aurreko gunean ilusio bat piztu zitzaidan oporretan pentsatzen. Ara. Eta maite dut, seguru gero, ez dela inora joango, baina maite dut ilusio badaukazunean orokorrean zerbaitekin. Nire kasu honetan piztu zitzaidan pixkat, pentsatzen zer egin ezakeen, nora joan intekeen, gero akaso hortxe, ez ere zean geldituko da, baino
ilusio horiek eukitzea bizitzan uste oso garrantzitsua dela, ez bakarrik bidaia batekin, bestela ere gauza txikiekin ilusioak eukitzea, ez dakit hau egingo dut, edo lagun batekin kafetxo bat hartuko ja hori bakarrik postasuna ematen duten gauza dira, eta gauza txiki horietan harreta jartzea eta ilusioz bizitzea momentu guztiak. Eta nora joango gara ba, urretan? Ez dakipa. Bale, nik maite dut detaile txikienak dena aldatzen duenean. Eta hori gertatu daiteke adibidez, gero itzengo dugu Mariarekin, baina adibidez pintzelkada batek guztiz aldatu dezake kuadro baten esanahia, edo ez dakit laxo batek soineko bat goitik bera aldatu dezake, eta ahots batek abesti bat guztiz aldatu dezake. Ibilbidiren xirarena entzuten ari gara, eta abesti honetan badago detaile bat asko gustatzen zaidana. Norbaiti otu zaio, Ibai Osinagak urrengo segunduetan oihu egin behar duela, eta oihu egitean abestia guztiz aldatzen da, eta nire ustez asko hobetzen da, eta hori maite dut. Entzun. Baina buruz-burukoa pixka bat aspergarria da. Bai, beste partaideren bat behar dugu hemen, ez da? Bai, ez, eta beste maite dut bat borobiltzeko saioaren hasiera. Beraz, arratsaldeon, Maria Romero Laspior. Arratsaldeon. Pentsatu duzu zer maite duzun? Bai, torren nahi pixkat ideiarekin. Egia da, meritua dakazutela, egunero maite dut bat pentsatzeko. Bueno, batzuk ez dute pentsatzen eta lapurtzen ibiltzen dira, Azkeneko saio hasi eta aurretik, norbaitek baldauka maite dut, norbaitek baldauka ez dut pentsatu. Bai. Ez dakit, baina niretako batzutan saia izaten da, eta meritua dakazute zuek egunero maite dut bat edo maite dut ez bat eukitzea, azkenean ez da inerreza. Bueno, maite ditu gauza asko, Gauza asko maite ditugu, zaila da kontziente izatera, edo askotan hau, coach guztiek eta psikologo guztiek eta, medikuek ere aipatzen dute, agian jartzen dugula fokua gauza txarretan, eta ez dakit, gustoko ez ditugun gauzetan, edo mintzen gaituzten gauzetan, eta agian batzutan, egin behar dugula horrelako ariketa bat ikusteko benetan zenbat gauza polit edo on edo osasuntxu dauzkagun inguruan, eta maite duta bada hori egiteko ariketa bat. Bai, hori maite dut bada. Nire maite duta, gaurko maite duta pizkatarrarua, dira eskuak, maite ditut eskuak. Zure eskuak edo guztien eskuak? Nire eskuak ez ditut maite. Ara? Baina horregaitxik, nik eukidot beti komplejo pilo bat eskuena. Ui? Benetan? Ditut superzikuak, naiz eta krema pilua botatu dana, ditut superzikuak eta salada supergogorra. Orduan, txikitatikan eukidot kriston komplejoa, txikitatikan eukiditut eskuak holan. Orduan, nigo goratzen nahi, euskal lantzak itxen itxula, eta albokuek ez dela inoiz eskua eman. Zaiatzen ziren, nire onduan ez tokatzen, niri eskua ez ematiarren. Benetan? Eta nik nahiago dituzikuak eskuak, igual holandanak bustita edo izerditan, baina zuk ustezu benetan hola zan edo zu jazen eukan erreparo hori? Ez handan erita dana. Bai?
Bai. Orduan nik beti kriston konplexua aukidot nire eskuena, eta orduan asko fijau nahi bestien eskuetan. Mazkenean, gestualidadietan eta holan bai, niretako eskuak dira zerbait, pertsona bat ezagutzen dutenean, fijatzen nahiena. Jende asko igual ez da fijatzen. Bai. Baina igual hori da, nik azkenean konplexua aukidotenez horrekin, gehiago fijau nahi horretan. Eta bueno, gero hitz egingo dugu erretratu behi buruz eta hori dan, eta zelan eskuak bai representatzen diren pinturan, ez? Baina, bueno, hori pentsatzen da hori dana, etorri jata burura, nire mutiak inzeban poema bat ezagutu zestanian nire. Nire eskuekin lotua. Eta poema zan, bueno, erdera zan, baina euskera eraman da, zan, bere eskuek, bere begiek ikusten zuten paisaia reflejatzen zuten, islatzen zuten. Ze polita. Ze olerkiaria, ez? Oso polita. Oso polita. Eta, klaro, nire eskua dira superzikoak. Orduan zan, berantzako eskua ematerakoan, ikusterakoan edo ikusi zeban, nire eskua ziren langile edo eskuekin lan egiten zeban pertsona baten eskuak. Jende asko eskuekin itzen dizula, ez haitzen daulan, ez dakan nire modako eskuak. Eta hau ez da bakarrik eskuekin lan itxia gaitxik. Baina, oso polita iruditu zitzaidan poema hori. Konkistauta. Esango nuke. Eta hori, pintora baten eskuak. Ez dakize berantzako, beran lehenengo impresioan ere eskuena hori izan zen. Eta oso polita dela, eta kontaktu eskuekin egiten dugun kontaktu askotan, gestuak edo, ez dakite, mimoak edo, eskua ematia edo, besarkada bat ematia, eta asko esate dutela. Eta eskuen gestualidadenetako direla oso bereziak. Eta gero ikusiko ditugu, zelan dauden errepresentatuta ere artean, ez? Eta niretako da, zerbait ere, esan beharra daukat, oso zaila marrasten. Bai. Osa, gorputzeko elementurik zaiena, marrasteko. Badaude, txidaren eskuak iruditzen zaidala, igual, txidaren lanetik igual gauzarik delikatuena, eta oso polita direla, azkenean dira pixka bai, holan korapilloan moduan, beran eskuak. Eta bai, eta artean artista askok zelan representatzen dituzten eskuak, berezia egiten zait. Eta oso zaila da, espresio hori ondo errepresentatzea. Aizu, Maria, hasi zara esaten zaila dela egunero maite dut bat edukitzea eta merito dugula, baina meritoa zurean, ze ederra izan da zure maite duta, eta gauza bat esan behar dizut, artisau baten eskuak dira zure eskuak, beraz, konplexurik ez, Bueno, egia da, ez direla politak. Osa, ez da nahi eskuen modelua izateko pertsona bat. Baina sortu egiten dute. Bai. Eta zertarako dauzkagu eskuak, sortzeko, sentitzeko eta laztantzeko. Eta esku bakoitzak beran pertsonalidadea hogia dago. Hori da. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Kontatu nola joan zaizu, zeru mugarako bidai hortan, kontatu ikusi duzu streaming bitartez eta entzun duzu bere ahotsa maite duten tartean, baina Maria Romero Laspiur ez da soilik etorri maite dituen gauzetaz hitz egitera, baizik eta, bueno, pentsatzen dut maiteko dituela erretratuak, artearen, diseinuaren eta teknologiaren tarteko gure kolaboratzaile kutxuna dugu Maria Romero Laspiur eta gaurkoan erretratuei buruz hitz egingo dugu. Zergatik erretratuak, Maria? Egia esan, beti esan dut nik asko maite dudala pintura, eta erretratua da, pinturaren barruan, genero bat asko gurtatzen zaidana, eta nik uste dudana, zaila dela
erretratu on bat egitea, ez? Bueno, ni pintura barnean askotan erretratua landu dut, eta beti gertuko pertsonetan uki ditut modeloak erretratuak egiteko, ez? Eta gustatzen zitzaidan karrera garaian eta horrela nire laguneri momentuan marrazki bat egitea eta hortatik gero erretratu bat edo pintura bat sortzea, ez? Eta, beti gustatu izan zait. Eta aurreko asteburuan Madrilen egon nintzen, eta beti Madrilera joten nahienean aprobetxa guitzen dut eta erakusketa desberdinak ikustera gerturatzen nahi. Azkenean, Donostin baditugu, baina bertan azkenean museo pila bat daude eta joten nahienean beti nunbaitzera joten nahi. Eta ikusten neban Lucian Freuden erakusketa bat zegoela, nik beran lana ezagutzen nuen Londresen bai beran erakusketa eta baita Portrait Galerin zegoelako beran lanak, eta asko gustatzen zaiten artista bada, orduan bertara gerturatu nintzen. Eta, hortik kurridu zitzaidan, gaur gai hau jorratzea. Azkenean, da gai bat oso generala, eta oso zaila itzen jatan, en plan, zelan konzentratu hau 20 minututan, 30 minututan. Azkenean da gai bat oso handia, oso amplioa. Aspalditik sortuz, aspalditik existitzen dira erretratuak, azkenean da gure representazioaren seinale, ez? Humano moduan. Gure representazioaren seinale da erretratua, eta aurre historian ja agertzen dira lehenengo aurretratuak eskuen estanpazioarekin kobasuloetan. Hori izan ziren lehenengo autorretrato, baina hori da gure gizakia moduan lehenen errepresentazioa. Eta konsideratzen da lehenengo erretrato edo autorretratoak, ez? Eta hortik aurrera, jorratzen junden gai bat izan da, gehien bat pinturan da eskulturan lehen, eta gaur egun argazkilaritzan, eta klaro, beste metodo bat, argazkilaritza, bideoa, eta daukagu, ez, irudiak kaptatzeko. Baina, hori oso amplioa zen, eta zelan eraman gai hau, ordu berdina. Azkenean, pixkat, bi artista aukeratu ditut, eta gero, artista horiek erlazionatuko ditut, bertako artista ezberdinekin. Azkenean, pixkat bertara ekartzeko moduan, ez? Eta hori esaten ebana, azkenean, Erroman, Grezian, Egipton ja agertzen dira lehenengo erretratuak, bereziki gehienak dira goi mailako edo gobernu buruen erretratuak, azkenean, klaro, garai hortan, beraiek zeukaten dirua eta beraiek ordaintzen zuten horrelako gauzak. B mailako jendeak ezekan aukera arteen mundu ontara gerturatzeko, ez? Noski artista bat kontratatu eta egoteko ordu luzez posatzen erretratu bat egin dezan, hori oso gutxiren eskuetan zegoen. Guztiz, hori, azkenean, 20. mendera arte ia, 20. mendera arte ia, ez dira agertzen erretratuak, pixkat amplioagoak edo maila desberdinetako pertsonetakoak, eta arraza desberdinetako pertsonetakoak. Azkenean, pixkat, supongo, arte afrikarrean agertuko direla representazioa, bertako jendearen representazioak, baina Europan adibidez, naiz eta esklabuen eta presentzia egon, ia ez dira, figura horiek ez dira agertzen arte lanetan. Ez eta agertzen baldin badira dira pertsonai bigarren planoko mailako pertsonaia moduan, ez? Orduan, azkenean hori, pixkat izan da, pertsona boteretzuen errepresentazioak izan dira erretratuak. Baita artearen historian, egon dira pixkat maila desberdinetan, artearen historiaren zehar, batzutan pixu gehiago zeukatela eta balore gehiago zeukatela erretratuek, beste batzutan paisaiek, beste batzutan bodegoiek, eta jundira pixkat erlatzen, batzutan errenazimentuan adibidez, arte genero bat zen garrantzitsuago eta horrek balio zuen gehiago beste batzuek baino, eta horrela junda pixkat evoluzionatzen gaur egun arte, ez? Eta
azkenean bai, erretratuak izan dira modarentzat oso garrantzitsuak. Guk erretratuei esker dakigu zelan beste garai batzutan jasten ziren beste pertsonai batzuk. Azkenean ez dauka eguz argazkirik, 18 garaitik bera, ez? Gutxi gara bera, 19 garren mendetik aurrera. Eta hortara arte, daukagun pixkat historiaren eta modaren historiaren ditugun datu guztiak dira erretratuek eman digutenak. Mona Lisaren soineko beltza adibidez. Adibidez. Edo erreginen janskerak, pixkate moda zena, juntzen aldatzen bebai, ikusten dugu, zelan, azkenean bebai da, goi mailako modaren evoluzioa, B mailako pertsonek, edo, bigarren hori, beste maila batzutako pertsonek, ez dakigu, gutxio dakigu, beraien jantzietaz, goi mailakoetaz dakiguna baino. Baina, horbe evoluzio hori ikusten dugu erretratu esker. Eta gauza asko, deskubrimenduak, de hecho, erretratu bakoitzak askotan erregien eta pertsona garrantzitsuen erretratuek, bertan simbolismo bat errepresentatzen zuten, non agertzen ziren datu pila bat, garaiko datu pila bat, eta errege horren buruzko, beran konkistei buruzko eta dana, datu pila bat, ez? Orduan, oso garrantzitsuak izan dira, gero bebai gure historia sortzeko, ez? Edo gure historiaren errekopilazio bat egiteko. Baina, aldi berean, niretako da zerbait, oso intimoa eta oso publikoa, eta misteriotsua bebai. Baita, ere? Seguk ikusten dugu pertsonai bat, nork, artista batek errepresentatzen duen, guk ez dugu ezagutu inoiz pertsona hori zelakoa zen, bakarrik figatu edo fiatu algara artista horrek egiten duen errepresentazio hortaz, baina zelan bakoitzarentzat, pertsona bakoitzak, transmititzen duen gauza bat, hor gertatzen da pixka bat, ez? Baina ez, eta gero garai horretan pertsona garrantzitsu horiek erretratatzen zituztenean adibidez, beraiek nahi zuten errepresentazio, beraiek esaten zuten zela nahi zuten izatea errepresentatua. Bai. Behar bada, lodiagoa ziren, galagoa ziren, esaten zuten, ez, enpini bizka, garai hartako Photoshopa. Garai hartako Photoshopa. Bai. Ez, orduan, beti eta hola pixkat misterioa eta gaur egun arte. Azkenean, gaur egun, gero evoluzionatzen junda erretratuaren errepresentazioa, eta lehen figuratiboagoak ziren erretratuak, eta 20. mendetik aurrera, pixkat arte abstraktuan ere, barneratu da genero hau. Ez, azkenean, argazkien agerpenarekin, guk ez genuen behar zerbait hain realista. Orduan, pintorek bebai, topatu behar zuten, beraien pinturak zerbait interesgarria kontatu behar zuela, eta gero bebai, zerbait subjektiboagoa, ez? Eta hemen sortzen dira lehenengo erretratu abstraktua. Adibidez, Jason Pollockek egin zuen Leninen erretratu bat. Hau iruditzen zaidala izugarri zaila egiteko, ez? Erretratu bat egingo dut, baina ez dut egingo argazki bat izango balitz bezala. Egingo ditut, Pollockek egiten zituen, ez? Pintura tantekin, eta ze zaila ez dakizunean zeri begira zauden, baina ze bitxia izaten den, esaten dizutenean edo irakurtzen duzunean, zein den, edo pertsona baten erretratua dela, eta pentsatzen duzu, ikusi egiten dut. Claro, no da posible. Igual izenburua irakurri arte, ez dakizu. Pertsona horren erretratua dela, claro. Porque azkenean ez denez figuratiboa identifikatzea askoz bezaiagoa da. Baina gero hori izenburua irakurtzerakoan askotan konexio bat topatzen dezu. Ez, eta aurrekoan egon ginela berbaitzen zelan pertsona bakoitzak, niretako adibidez, edo beste, danentzat, ez? Zelan pertsonek transmititzen ditugun vibrazio batzuk edo atmosfera batzuk edo kolore batzuk, hori kaptatzea artelan batean, oso interesgarria da. Bai. Ez? Baina, klaro, hori da bakoitzaren zat.
Osea, niretzat zuk transmititzen desuna, igual ez da berdina oianarentzat zuk transmititzen desuna, ez? Orduan, bueno, horrek da oso bitxia da, eta, bueno, badaude bai pertsonai batzuk, historiaren zehar, artista desberdinek erretratatu dituztenak ere, ez? Eta zelan bakoitzarentzat pertsonai hori oso desberdina dan. Osea, naiz eta igual bi erretratuak hartu, antzauki bien artean, bakoitzak transmititzen duena guztiz desberdina da. Bai. Eta hori da arteak daukan botere bat, behar bada beste gauza batzuek ez daukatena. Bueno, egia da, argazkilaritzan ere, zuk argazki bat ateratzen desunean, pertsonai batenak, eta gero beste argazkilari batek ateratzen duenean ere, askotan bebai igartzen dela, zelan bi bizio desberdin diazen, ez? Edo bi ikuspegi desberdin diazen. Argiak asko egiten duelako. Eta gero argazkilari batek hori ateratzen duenan argazki bat, kontuan daukitzen dituelako enfokeak, argiak, eta gauza horiek, eta horrek bai aldatzen duelako, ez? Erretratu bat. Orduan, bueno, bai, eske, bueno, gero artista asko dago erretratuak lantu dituztenak, baina, bueno, justo gaur, bi artista hartu ditut, holan, eredu moduan, referentzia moduan, bueno, bi artista hauen erakusketak ikusi ditut azkenengo urteetan, bueno, Alice Neal aurreko urtean Guggenheim Museoaren egon zen, beran erakusketa, eta bestea Lucian Freud, lehen esan dudana, hori, Madrilgo Thyssen Museoan dagoela, bueno, beran erakusketan, ikustu dela azkenengo astea, baina, bueno, dira bi artista niretako oso garrantzitsuak izan direlan referente moduan pinturan, eta beraien erakusketa ikusterakoan, maite mindu indezetan. Eta bebai oso berezia da pintura bat bizian, osea, aurrez aurre ikuste. Hori da, ez dela berdina, liburu baten ikustia edo interneten ikustia, ze azkenean pintura daukan pintzelada hori, espresio hori, pintzela eta kolorea eta pinturaren bitartez ez da nabaritzen liburu baten edo hori, pantalla baten. Orduan, batzuetan margolariaren haserrean nabaritzen da. Guztiz. Ikusten duzunean ez, indarrez aritu dela, edo izkin batean egin duela markaren bat, eta imaginatzen duzu, haserrez egoela margolaria hau egin zuenean. Bai, eta azkenean bai, pinturak dira margolari horien autorretratua. Pixkat, ez? Beraien identidade asko daukate. Eta, bai, asko esaten dute pertsona hortaz, naiz eta badaude autorretratuak, eta, bueno, erretratuaren barruan, artearen historian ere autorretratua asko agertu da, eta, bueno, baina pintura edo eskultura, edo, bueno, edo zein espresio artistiko, bebai da pixkat autorretratu, niretako. Abesti bat ere, bai, eta, bueno, ikusi. Honekin bai, hori bai maite dut, oso polita da. Jarraitzen gaitu zuenok streaming bidez, bazakit Facebooketik edo Twitchetik edo YouTubetik, bueno, ikusiko zenuten dagoeneko jarri dugu hemen Alice Nealen retratu bat, eta kontatu, Maria, nor izan da Alice Neal? Bueno, bera, 20. mendeko artista estatubatuar bat izan zen. Oso garrantzitsua, artearen historian, erretratuaren generoan bereziki. Ze bera, beti izan zen oso defentzailea, justizia soziala, humanismoa, duintasuna, eta hori, pixkate gauza guztia hauen oso defentzaile petoa izan zen. Eta hori errepresentatu zuen bebai beran pinturan. Eta, klaro, garaie hortan, gainera beraz jaiozan 1900 urtean, eta, bueno, hil zen 84 urtekin, 1984 urtean, beran garai hortan emakume bat bebai artista izatea eta horrelako errebindikatibo izatea ez da ohikoa. Azkenean beti gehiago ikusi ditugu emakumeak modelo moduan, artista moduan baino. Eta bueno, bai, esatekoa da, azkenean gizonezkoek beraien egoerangatik, bueno,
beti artista izateko aukera gehiago izan dituztela, eta baita modeloak eukitzeko aukera. Osea, emakume batek ezin zuen gizonezko biluzik zegoen gizonezko bat eukitzea beran modelo moduan. Pentsa zer esango zuten ingurukoek. Claro, al revés bai. Orduan, nik uste dut dela garrantzitsua bai, zelan emakume bat agertzen da garai hontan eta erretratatzen dituen New Yorkeko eta inguruko barne mundu horiek pixkat dekadenteak eta ez dakit, arrazakeriaren, sexismoaren, kapitalismoaren eta pixkat analisis bat egiten du eta beran lanean errepresentatzen duen. Eta gero, beran pintura oso interesgarria da gainera. Ze, zuke nahi izan ezkero errepresentatu aldituzu gauzak, baina esaten genuen moduan, zelan argazkiak agertu ziazen, pixka bigarren planoan edo geratu ziren pinturazko errepresentazioak, eta orduan bebai, pintoreek egin behar dutena da, sortu zerbait oso interesgarria estetikoki eta piktorikoki. Eta nik uste dut beran pinturak oso indarazko daukala. Zelan trazatzen dituen formak eta zelan kontrasteak sortzen dituen bordeekin, reborde fuerteagoekin, eta oso espresiboak dira beran artelanak. Eta nik uste oso artista interesgarri badela, azkenean garai hortan horrelako lanak egiteko, eukibiaz zebala holan karakter bat, zedoz zeinek ez eban horrelako gauzarik egiten. Eta ikusten da bebai, zelan daukan bebai, beran emakume bezala, beran sensibilidade desberdin bat. Ez ezkenean, gero ikusiko dugu Lucian Freuden lana, baina Alizek asko erretratatu zuen bebai, amatasuna. Eta amak beran seme alabekin. Modu gordin batean, pixkat maitasuna eta sufrimendua reflexatuz, ezkenean amatasuna ez da bakarrik dena oso, dena maravilloso bat, eta badakigu gaur egun eta gero eta gehiago hitz egiten da hortaz, ez dela dena inpolita amatasunean, baizik badaudela momentu gogorrak, eta berak amatasunen errepresentazioan erreflexatzen du bi alde horiek, ez gogortasun hori, baina alde berean sensibilidade edo maitasun hori. Eta oinarte igual ez da ikusi, hain gordina diren amatasunaren errepresentazioak artearen historian. Adibidez, 19. mendean badaude impresionismoan artista batzuk, orain ez aitetorriko beraien izen, ontsa miratukot, eta esan dut. Baina beraiek amatasuna asko representatu zuten, azkenean emakume artista batentzat gertuko gauzak errepresentatzea zen errezena, garai hortarako, baina Mari Cassatt, adibidez, impresionista, beraiek amatasuna asko representatu zuten beraien lanetan, baina ez dira hain gordinak beraien pinturak. Askoz leunagoa dira. Eta hemen ikusten da, gordintasuna, pixkat genero guztietan, ez? Eta oso berezia dira, eta nik animatzen dezuet, beran lana ezagutzera, eta noiz baiten, balin badaukazute aukera erakusketa batera gerturatzeko, animatzen dezuet ez da berdina hori, esaten duzuna, ikustea, direktuan edo aurrez aurre, azkenean beran pintura daukan vibrazio eta espresio hori oso berezia da. Eta pixka garaikidea da Lucian Freud. Guztiz desberdina. Badauka antzekotasun bat, aspekto batzuetan, biak nahiko realistak dira beraien erretratuetan. Baina, Lucian Freuden bizitza pixka desberdina izan zen. Bera familia oso kultura ingurun menean sartutako familia baten jaiotzen da. Beran naita arkitektua zen, eta beran amak arte historia ikasi zuen. Beraz txikitatik beti mundu kultural batean barneratuta zegoen. Eta beran aitona da Sigmund Freud, psikoanalizaren sortzailea, ez? Eta orduan, ja pixkat,
lokalizatzen dugu Londreseko goi mailako familia baten. Bai, bueno, bera enzi Berline jaio zen, baina bigarren mundu gerraren, ez lehenengo, nik uste lehenengo, ez, bigarrena izango da, bai, bigarren mundu gerraren hasierarekin juten dira Londresera bizitzen, baina, bueno, bai, bera Londresa hasten da, artista moduan eta dena. Eta, de hecho, bueno, bera Londreseko artista eskolaren parte da, Francis Baconerekin adibidez, batera, ez? Beran lana, Francis Baconek lanaren oso desberdina da, azkenean Francis Baconek ere asko lantzen du erretratua, baina guztiz desberdina dira bat eta bestea, naiz eta badaude konexio batzuk beraien artean. Ez dakite ezagutzen dezuten Francis Baconen lana, ez? Bai. Bai, askoz begordinagoa da, aragitasunaren, bueno, ez dakit, dia erretratu batzuk mugimenduan moduan, eta oso koloretsuak, kolore atmosferak oso, bueno, botera handia daukate beran lanetan, eta, beran erretratua dira pixkat mugimenduaren pertsona bat edo arpegi bat mugimenduan eta oso aragiaren oso gordinak, ez dakitzen esplikatu. Guneri pila gortzen zait beran lana, baina Freuden lanarekin badauka paralelitasun bat, ze gordintasun hori eta aragitasunaren beran arpegietan, adibidez Freudek egiten dituen erretratuetan, arpegietan askotan aragiaren gordintasun hori nabaritzen da. Ez dia, porque azkenean dia pixkat arpegi batzuk ez dakit zena esplikatu. Paisai batzu moduan. Osa, generatzen du volumen batzuk eta forma batzuk, non aragia oso realista da, baina liberean paisai badan. Eta hor bai topatza udalanik konexio bat adibidez Baconekin, naiz eta ez zerikusirik ez izan, baina, bueno, biak oso lagunak izan zian, eta de hecho, Freudek Baconeri erretratuak egin dizkion beran garaian, eta adibidez Thyssen-era gerturatzen baldin basarete, bertan badago bere erretratu bat. Eta bueno, niri asko, beste gauza bat, asko gertzen zaidana da, beran lanean da, zelan eraikitzen dituen erretratuen figurak. Azkenean, artista bakoitza dauka beran lan egiteko era. Eta bera da oso konstruktiboa. Juten da margotzen, pintzeladaka, sortzen figura. Ez du egiten borroi general bat eta gero horren gainean marrastu, baizik eta juten da sortzen irudi oso realista bat, pintzeladaka. Pixko bat puzle bat bezala. Puzle bat bezala. Eta hori iruditzen zait, guztiz, oso zaila. Zelan imaginatzen duzu, zelan jungo zaren puzle hori egiten, eta zelan geratuko don gero. Naiz eta marrastutako bozeto bat izan atzealdean, ez? Iruditu zitzaidan, eta askotan ikusten da prozesu hori, ze baditu erretratu asko, bukatu gabe hau denak. Orduan, hor antzematen da, zelan artistak lan egiten duen. Eta, oso berezia iruditu zitzaidan, eta aipatzeko, azkenean, nik adibidez pinturan lan egiteko eran, ez dut inoiz horrela lan egin, eta iruditzen zait oso zaila dela horrela lan egitea. Nik askoz be gehiago jutenek konstruitzen, baina generalki artista gehienek horrela egiten dute. Ze, imaginatzea figuraren representazioa askoz berrezagoa da. Eta, bebai, interesgarria beran evoluzioa, zelan hasierako lanak askoz be planoagoa diran, eta gero, zelan evoluzionatzen duen volumenean, naiz eta hasierako lanek duten espresio hutza oso interesgarria den. Hasierako erretratu eta autorretratuek daukate berezitasun bat, pixkat karikaturezkoa, oso polita dena. Eta, bebai esatea, berak bebai landu zuela bai beran inguruko eta inguru intimeko pertsonen erretratuak, baina bai goi mailako pertsonaien erretratuak ere egin zituen.
Eta beti beran kondizioak ipintzen ziela, beraiei, adibidez erregina, Inglaterrako erreginaren erretratua egin zuen, eta berak ipintzen zizkien beraien kondizioak, esaten, nik hau horrela egingo dut. Osa, berdin zait, zur zelako nahi ez erretratua, ze niretzat kondizioak hau dira. Nahi baldin badezu bai, bestela ez. Eta bostaxola niri zaren erregina edo bizilaguna? Guztiz. Eta beran paleta da oso grisa. Baina zelan azalaren koloreak daukaten hain, merezi duela aurrez aurre ikustea, ze matiz pila ditu oso bereziak gorrietan, eta horita gero oso grisa da generalki, baina oso polita. Eta beran aurpegien eta eskuen errepresentazioa iruditzen zait, dala, pasada bat. Osea, eskuak, esaten nuen alen, representatzea oso zaila da, eta Freudek egiten du primeran. Eta, eta beraiekin bat, azken gomos minutua bukatzeko, aipatu nahi ditun, bertako artisten erretratuak, ez? Baditugu referente artistiko pila bat, hauebiak pixkat, erretratu figuratiboak egiten dituzte, eta nik aukeratu ditut bertako artista batzuk, bebai, erretratu figuratiboak lantzen dituztenak. Lehenengoa da Jose Antonio Azpilikueta, bera Eibarko pintore bada, nire irakasle ohia. Eta bera dauka mural bat, Eibarko tren geltokian, sortu zuen nik uste 2005 edo horrelak, 2000 urtean, gutxi gora bera. Eta da oso polita, ze bertan agertzen dira Eibarko jendearen... Jende asko agertzen da. Jende asko. Bai, Eibarren dauden biztanleen erretratuak. Eta pixkat errepresentatzen dira era desberdinetako pertsonaiak, ez? Adin desberdinetakoak, sexu desberdinetakoak, arraza desberdinetakoak, pixkat nahaztuta. Errepresentatuz pixkat Eibarko pertsonak edo jendea. Eta anistasuna. Zelan gaur eguneko hiriak, Euskal Herriko hiriak, anitzak diren, ez? Eta oso polita iruditzen zait, Eibarrera gerturatzen bali mazarete hori, Eibarko tren geltokian dago ipinita. Eta, aipatzen nahi nuen, hori, oso polita delako, eta anistasun hori ikusten delako. Eta gero eta gehiago ikusten delako artean, anistasun hori edo hori. Eta gero, beste 3 artista dira, Arrate Rodríguez, bera errenterikoa uste dudala, baina, Hendaian bizi da. Eta berak asko lantzen du autorretratoa, eta beran pintura, niri asko gustatzen zait, egiten du bebai zeramika, eta egin ditu lanpara batzuk zeramikakoak direla, pasada bat, iruditzen zaizkit, aina arpegiak, eta alde batetik arpegi bat, eta beste aldetik beste bat. Eta oso polita dira, baina beran pintura iruditzen zait dakala indara asko, oso... Aldi berean da karikatureskoa eta aldi berean da oso realista eta espresiboa. Eta kolorekin egiten dituen kontrasteak ere, iruditzen zaizkit oso bolitak. Eta antzekotasun pixka daukan beste artista da Diego Malkorra, bera Donostikoa da, eta berak bai pixkat pintura realista naif bat egiten du. Beran inguruko pertsonaiak erretratatzen du gehien bat, eta asko gustatzen zait, ze beran pintura hori da pixkat naifa, da pixkat autodidakta, eta freskotasun hori daka. Eta iruditzen zait, askotan artistek galtzen dutela asko, akademikotasunarekin lan egitea, galtzen degulako pixka freskotasun hori. Eta bera mantetzen du, eta iruditzen zait oso berezia beran lana. Eta azkena, Ana Arzuaga, ezagutzen dugu Berde Pratoren gatik, Tolosarra, artista, eta bera bai pintorea da. Eta oso ona, egiten du dena ondo, Ana Arzuagak. Ana, nahikoa da. Utzi besteentzako disiplinaren bat. Erabaki bat eta utzi beste hoi, baina Ana dena ezin da. Bai, eta Anak ere asko erretratatzen ditu beran inguruko pertsonak. Bai, ikusten da, hori askotan ez zelan artistek, beran inguruko pertsonetan musoak edo musak topatzen ditugun. Bakizun orden hori, gure kafe hutsa hartzera torri zen?
Ikusten ari garen erretratua? Bai. Anak bere ama erretratatu du. Bai. Most of the time. Maria, eskerrik asko, arratsaldeko 5 gainean ditugu eta ezin dugu jarraitu, baino oso artista interesgarriak aurkeztu dizkiguzu eta oso kontzeptu interesgarriak. Bai, zemian entzuen ja, urrengo gunerako enbiagen ula bagoitza bestearen Kolaxa bezala. Hauten ez digu etxeko lanik jarri. Bigarren kafeko partaide guztien erretratuak. Ez da ideia txarra, baina uste dut praktikatu egin behar dugula, ez da? Bueno, gu saiatuko gara, eta... Erretu polit bada, Bai, Oiana, saiatuko gara. Denbora ateratzen, eta zirriborroak egingo ditugu. Ados. Bueno, dena ez da izan behar marastua. Esan dugu, izan da zerbait abstraktua. Bale, oso ondo. Oiana, selfie bat egingo dugu, eta esango diogu Mariari, listo. Preso dela. Eskerrik asko, Maria, eta horren arte. Horren bazterra arte. Agur. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Eta arratsaldeko 5 puntu-puntuan ditugu, Naiz Irratiko Estudio Zentraletara joan behar dugu, azken ordua ezagutzera. Arratsaldeon, Egoi Belategi. Arratsaldeon, zuei ere kontu ekonomikoak gaurkoan Europako Banku Zentralak interes tasak berriz ere igo dituelako ostegun honetan 4% arte zehazki. Europako Banku Zentralaren Gobernu Kontseiluak beraz ez du Ameriketako Estatu Batuen Erreserba Federalak ezarritako bide berbera jarraituko. Are we done? Have we finished the journey? No. We're not at destination. Do we still have ground to cover? Yes. We have ground to cover. Christine Lagarde, Europako Banku Zentraleko buruak argi esan du oraindik bidea dagoela egiteko eta ez dela unea interes tipoen igoera geldiarazteko. Lagardek behin baino gehiagotan aipatu du helburua inflazioa 2% jaistean beteko dela eta maila horretatik urrun oraindik ere orain arteko bidea egiten jarraitzea beharrezkoa deritzo Lagardek. Politikarekin jarraituko dugu gurean Iruñeko EH Bilduk San Francisco plazara deitu dituelako bere jarraitzaileak hiriko alkatea hautatzeko osoko bilkura egiten ari den unerako. Larunbat honetan izango da eguerdiko 12etatik aurrera. Koalizioko Iruñeko batzarrak Joseba Siron investidurara aurkeztea babestu ondotik heldu da deialdia. Bada PSNek dugiltza Iruñeko udalerako eta bertan Asiron alkate izateko. Nafarroako parlamentuan kontrakoa EH Bilduren abstentzia gutxienez behar dute sozialistek Txibite presidente izateko. Hala ere, toki batean zen bestean ez dute EH Bildurekin negoziatu nahi PSNkoek eta koalizia bertzaleko Laura Aznalek berretsi du EITBen ez dutela inolako betorik onartuko. Garaia, lehenesteko batzen gaituena, oinarri minimoak adosteko eta esan bezala beste gehiengoak sortzeko aukera egon badago. Eta nik uste dut eskolako patioan ez gaudela eta arduraz jokatu behar dugula guztiok. Berritasunak baitere Laudion bertan EH Bilduko Ainize Gastaka izango delako Laudioko alkate berria Omnia taldeko kidek EH Bildu sustengatzea erabaki ostean EAJari babesa emateko aukera baztertu ondorioz. Eta EAJ aipatu dugula, Edu Barinaga EAJaren bastidako zerrendaburuak pasaden udal hauteskundetan uko egin dio zinegotzi aktari ziurtatu duenez Araba buru batzarrak ez diolako investidurara aurkezten uzten. Barinagak berak eman du albisteren berri EITBen. Dimisioaren arrazoia helburuak aldatu direla da. Hasiera batean helburu batzuk ziren eta orain kontrakoak. Araba buru batzarretik jaso genuen agindua izen da hautagairik ez aurkeztea plenoan. Horrekin bat ez natorrenez, logikoa da alde batera egitea eta dimisioa aurkeztea. Eta hori da egin dudana. Dimisioa aurkeztu enatorrelako bat eskatutako helburuekin. Azkar batean gogora ekarriko dizuegu bazidan PP izan zela zerrenda bozkatuena, baina EH Bilduren botuekin agintera hel daitekela EAJ. PPek ziurtatu du harremanetan daudela jeltzalekin hauek ere oraindik ukatzen duten zerbait. Errepidetan arazorik ez dugula dio trafiko zuzendaritzak, beraz, onaino momentuz arratsaldeko 6etan izango gara bueltan informazioaren ariaren 3. edizioan eta ordura bitarte gozatu bigarren kafeaz. Eskerrik asko Egoi Belategi, guk aurrera jarraitu behar dugu duela 20 urte argitaratutako disko batzuek ospatzeko. Gelditu makinak.
Pasaren asteko eurite lokalizatuek ibaien lehen eratzea zizketan harrapatu gintuzten. Ondorioz, temperaturen gorakadak zertan harrapatuko gaitu? Garaikidetasuna zizketan. Bide beretik jarraituko dugu izan ere timako errotazar indarratxeko German egiluzekin izango dugun elkarrezketa asko aibisate ikerlarekin izen genuenaren osagarri dugu. Jarraian berriz, Arantxa Idieder kolaboratzaileari irikiko diogu Konpuerta, Ubidea eta nahi duen guztia txirrindola elkartea ezagutaraziko baitigu Peñat Blázquez kidearen bidez. Indar sintetikotik abietuta beraz, gelditu makinak saioaren 3. denboraldiko 33. saioa. 3-3-3, kolkoa bete, asteragoaz. Jada entzungo dituzue gelditu makinakeko azken saioa, gure webgunean eta podcast plataformetan. Begiratzeko modu bat laguntzarekin kantatzeko modu bat. 20 urte pasa dira. 2003 zen. Orain bezala, udaberria zen. Kantatzeko modu bat itxaroten. Eta Kirmen Uribe, Mikel Urdangarin, Bingen Mendizabal eta Rafa Rueda New Yorkera joan ziren. Bertan, 6 emanaldi eskaini zituzten, poesia eta musika uztartuz. Mini bira hori arrakastatxoa izan zen, eta hala jaso zuen The New Yorker aldizkariak. Horregatik disko liburu batean jaso zuten disiplina artistikoen elkarlan harmoniatxu gura. Zaharregia txikiegiagian izen burupean. Proiektuari izena ematen dion esaldia Uriberen olerki bada. Euskara, Euskal Herria, agian zaharregia, txikiegia dela gaur egungo garaietarako. Baina azken finean, Euskaldunok munduari begiratzeko modu jakin bat eskaintzen dugu. Bizitzeko eta sentitzeko modu bat. Ez honen agian, ez ederren agian, zaharregia, txikiegia agian. Bizitzeko eta sentitzeko modu hori ederki islatu zuten Kirmen Uribek, Urdangarinek, Mendizabalek, Rafa Ruedak eta Mikel Balberdek, bakoitzak bere esparruan. Eta inbesteko indar hartu zen proiektuak, Arkaitz Basterrak agian dokumentala egin zuela gerora, proiektuaren garapena izpide hartuta. Begietara, begiratzeko modu bat, galderak egiteko modu bat. Esan bezala, 20 urte pasa ditu. 20 urte betetzen ditu beraz, zaharregia txikiegiagian disko honek, eta guk ospatu egin nahi genuen, asko gustatzen zaigulako, beraz gozatu munduari begiratzeko kantuarekin. Modu bat, ez honen agian, ez ederren agian, zaharregia, txikiegia agian, ez honen agian,
egia, egia. Engine hums and bitter dreams grow. Heart locked in a Gran Torino. It beats a lonely rhythm. Gramofonoa. Estitzu Pinatxorekin. It beats a lonely rhythm all night long. It beats a lonely rhythm. Zinema aipatu dugu, eta orain 7. arte gisa deituriko horretan, dituen urte guztiak oztopo izan gabe, Hollywoodeko izar izaten jarraitzen duen gizon bat. Gaur urteak betetzen ari delako baita ere Clint Eastwood, kantu honen egilea, eta hasierako zati honetan ahots urratu horrekin aditu duguna. Gran Torino pelikularako idatzitako abesti eder honetan Jamie Cullum laguntzarekin. Realign all the stars above my head. The warning signs travel far. I drink instead on my own. Know how I've known. Jada entzun gai duzue Gramofonoaren azken saioa. Gure webgunean eta podcast plataformetan. Gran Torino. Whistling another tired song. In the street, up to day and clerical dress, with a fearful lawyer's picture on the ground. No one place today at the Carso Futurist Garden. Little big brains demolition, but you're wrong. Euskalmetek dio uda giroa izango dugula bihar. Temperatura maksimoak igo egingo direla berriro eta 26 eta 31aren bueltan ibiliko direla. Barnealdean, kostaldean baino altuagok izango direla beste behin. Eta izea ahul ibiliko dela. Beraz, esan bezala, uda giroa. Larun batean, egunaren lehen partean behintzat, hego ekialdeko haizea ibiliko da, eta bero egingo du. Zer esan nahi du horrek? Ez zuk eta ez nik, ez dugula lanerako gogorik. Carnival, carnival, seems you are a carnival, carnival. Eta badakidanez, ez duzuela lanik egin nahi edo, ez duzuela gehiago ikasi nahi nazkatuta zaudetelako selektibitatea eta baxoarekin, plan, zerrenda prestatu dizuego, asteburua benetan zukutzeko. Prestatu dizuegu esan dut, baina benetan oiana Maritoren agenbek prestatu du, Barkatu oiana. Ez da ezer. Plan asko daude?
Ba ez pentsa ez daude hainbeste, baina nik uste aipatu duzun temperatura hoietatik babesteko ere aproposak direla antzokiako la freskotasunean sartzea. Beraz, batemat ziur norbaitentzat interesgarria izango dela. Ba, has gaitezen ostiraleko planekin? Hori da, ostiralerako antzerkia ekarri dut gaurkoan, 3 antzezlan ezberdin. Lehendabizikoa Errenteriako Niesenen eskainiko da, arratsaldeko 7:00 eta sexua. Ez dakit orduan berotasuna guztiz joango zaigun, Andoni Mutiloak sortutako lan honekin, baina hementxe izango dugu bera ikusteko aukera. Beste emanaldi bat Andoainen izango dena Andoaingo Bastero auditoriumean atxaldeko 8:00 sex berdinak. Kasu honetan, Telmo Irureta eta Aitziber Garmendiak, topo egingo dute igogailu batean eta hortik, elkarrizketa batzuk eta harreman beresi bat sortuko da edo ikusiko dugu. Osea, Oreretan sexua, Andoainen sex berdinak eta gero esango dute Euskal Herrian ez dugula txortan egiten. Like a dog jumping a frog, love is the way is the window. Baina Orereta eta Andoain urruti geratzen balin bazaie, agian Bizkaitarren batentzako planik badugu? Bai, Lekeition bertan. Vale. Lekeitioko ikusgarri aretoan atxaleko 8:30 Toto ikuskizuna eskainiko du Ika Antzerki Konpainiak, Asier Hernandez eta Miren Gogenola aktore lanetan daudelarik gogoratzeko. Toto elkarrekin, zuten txakur bada, baina bikotea banandu eginda, eta txakurrarekin zer gertatu eta gainera desagertu inda. Bai, eta orduan bikotearen arteko harremanean sakonduko dugu, eta ez da bai datxoren bat edo beste, entzungo dugu. Ama Toto gaixua? Gaixua, bai. Baina badakigu ostiraletan agian, berandu ateratzen zaretena zuen bulegoetatik, edo institutuetatik, edo, zuen lanetatik orokorrean, eta agian ezin duzuela planik egin ostiralean, eta larun baterako uzten dituzuela horrela aisialdirako tarteak. Beraz, ekainak 17 larun bata, zer dago egutegian? Badibidez, Durangon, Bizkaialdean jarraituko dugu, aldarri bat bertsoz eskainiko dute, eta ez dakit ezote den azkena. Ikusi duzu? Ez. Nik bai. Badakit, baina Durango etzait oso ondo etortzen. Larun batean lana dut ordu hortan. Han gertu balin bazabiltzate animatu, arratsaldeko 8:30 izango da, plan zoragarria da, oso ordu ona da, ikusteko. Bai. Eta, badu errek pixkat katxondeo puntutik eta pixkat saltxeo puntutik eta ordu ona iruditzen zait. Ez balin baduzu ikusi animatu nahi zaituztet, nik asko disfrutatu nuen, Tolosako topik antzokian ikusi nuen, eta bertsolaritza gustoko balin baduzue, feminismoa gustoko balin baduzue, oso interesgarria guztiontzat. Jon Maia asko gustatzen balin bazaizue, agian ez. Eta bide bat ez besarkada bat Jon Maiarien. Dantza pixka bat proposatuko izutu oraingo Juri. Eterno. Ni ezin naiz Durangon izan, hemen izango naizelako. Eterno, Donostiako Victoria Eugenian eskiniko da arratsaldeko 7:30 eta flamenko ikuskizuna da. Carlos Rodríguez, Madrilgo artista bada eta berak sortu duen lana da, berak urte asko darama flamenkoaren munduan, txikitan hasi zen, eta kasu honetan Eterno, Pablo Picassoren munduan barneratzeko modu bat izan da. Aurten beti dira 50 urte Picasso zendu zenetik, apirilaren 8 hain zuzen ere, eta berak, bere omenaldia egina izan dio Pablo Picassori. 2 zati ditu obra honek, lehenengoan gehiago ikusiko dugu kanpora Picassok erakusten zuen hori, bere artea azken batean, eta bigarrenean berriz barneratuko da Picassoren sorkuntza prozesuan. Eta artista asko ibili dira lan hau egiten Carlosekin batera, eta ikuskizun bezala nahiko potentea da, beraz, gonbidatua ere jendea, Eterno, Donostian Victoria Eugenian ikustera.
Gehiago? Bai, Nunabut, hau uste dut Mirianekin, Perez Kazabonekin hemen zerbait aipatu genuela edo agian Jone Amezagarik nezutuko gratzen. Lemoako Kotxepin kulturetxean eskainiko du Miriam Perez Kazabonek sortutako lan hau eskainiko da arratsaldeko 8:00. Eta beste proposamen hau gutxi tamaino dagoeneko aipatu duguna Candlelight Ballet. Hau da, kandelez josten dute oholtza edo aretoa, eta gero musika zuzenean dago eta horrez gain dantza, beraz nahiko ikuskizun berezi edo ezberdina. Eta hemen BBK aretoan larunbatean atxaldeko 7:00 eta gaueko 9:00 eskainiko dute El Lago de los Cisnes, edo Beltxargaren aintzira. Eta iganderako? Bai, iganderako proposamen bat, antzerkia, agurea, urpekaria eta itsasoa. Aretxe Baletako herriko plazan eskainiko dute 7:00 eta 2 protagonista egongo dira. Itsasoak elkartu egingo ditu 2 protagonista hauek, elkar ezagutzen ez duten 2 pertsona dira, bat agurea eta bestea urpekari bat. Eta bilaketa edo ikasketa pertsonal bat egingo dute eta tolerantzian ere sakonduko dute eta umorea duen ikuskizuna da. Eta horrez gain, asteburu osoan zehar eta aurrekoan ere, nik uste dut edozein herritan, auzotan, leku askotan daude ikasturte amaierako, bai antzerki, bai dantza, bai ikuskizun mota ezberdinak. Beraz, hoiek ere, ikus ditzakegu, azkenean gure herritarrek zer egiten duten ikusteare, oso politia da. Beraz, hor, proposamen pila bat. Eta Bilbon datorren astean, 24 larun bata da, hemen izango naiz, baina, Bilboko kalealdia hasiko da 19:00. Eta orduan norbaite, adi egon nahi badu, bertako programazioa ikusteko, 19:00 24 Bilbon kalealdia ospatuko da. 19:00 astelena? Hori da, bai, astelenetik larun batera. Lortu nahian ausardiaz, lehen aldiz, lehen etxinaiz. Askok tira ginarren, horreka mantentzea da hemen, maitasunean gako. Ikusi duzuen bezala, plan handana, astebururako, badakit herri askotan hasiko direla, herriko festak, eta egian egongo zaretela, bastakit, erromeriei begira eta ez hainbeste antzoki begira, baina, denerako tarte egin daiteke, eta hementxe oianak proposatu dizkigun planak. Naizen hori kondizio barik, norzaren jakin, bitartean eraikizune bat elkarrekin, zaila da oso. Kafe makinari ura aldatu, begiratu ea zenbat kafe geratzen zaigun, ea entxufatuta bote dagoen ala ez, ea argiak pizten diren horrelako gauzak egin behar ditugu, kafe hutsa tartea izango delako hurrengo tartea eta guk prestego nahi dugu. Beraz, hori egiten dugun bitartean, zuek gozatu, Izaro eta Gartxoten Grace abestiarekin. Horreka mantentzea da hemen, maitasunean gako. Baldintzari gabe man, jaso nahi genukenaren eredu izan, edo zer datorrela. Ez ba naiz nire, naiz, naiz. Ez ba naiz nire, ez ba naiz nire, naiz, naiz.
bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Falta, ya que me lo cuentes, si yo ya lo siento, que no quieres más de mí, no hace falta que me enseñes los dientes, si ya no te hace gracia y no quieres más de mi corazón. Y ya que me esquivas la mirada, que ya no te importa nada. Doltza ohar arteta. Gernikarra ere sentitzen den, Meñak Abarrenarra. Banaketa, ekoizpena, kontratazioa, biren antolaketa. Kafe hutsa hartzera, arte estenitokoetako protagonista asko ekarri ditugu aurtengoan. Eta askok, talde lanai goraipatu izan dute. Hori gabe, zaila da ikuskizun bat aurrera ateratzea. Eta Doltza, oholtzan argiak pizten direnean egoten ezten arren, bere lanak egiten du posible, Kukai bezalako dantza talde baten jardun. No hace falta. Izan ere, urteak daramatza Euskal Herri, estatu eta nazioartean ezaguna den dantza talde honekin lanean. Hainbatetan, produkzio eta kudeaketa lana burutu du. Eta orain zer, herritu edota gauekoak lanetan. Beste batzuetan, askorentzat hain gogorra den banaketa lana. Oskaran adibidez. Urtetako biren koordinazioa ere burutu du, Inui Illa eta beste laben batzuen sormen produkzioan ere aritu da. Jarinen adibidez. No ves que voy dando tumbos, persiguiendo tu calor. Y tú no dijiste nada, que esa mierda me engañaba, que ibas a cortar mis alas y después hacer borrón. Akaso, txikitan baletean emandako urteek ere, eraman dute gaur egun lan hau burutzera. Izan ere, 4-15 urte bitartean, 4-5 ordu egiten zituen egunero baleta ikasten. Eta ondoren zer ikasi erabakitzeko orduan, gurasoek ere horretara animatuta, zientzia politikoak ikasi zituen. Unibertsitate garaian Bilboko kafe antzokian emandako orduek euskal kulturaren iturrira eraman zuen, eta bertan asko ikasi zuen honen inguruan. Lan munduan asesoria batean aritu zen, eta sarea edota kulturako euskal planean egin zuen lan. Lana utzi ondoren, lagun batek animatuta Hortzmuga taldean aritu zen banaketan lehen aldiz. 4 hilabeterako izan behar zuen lana, 4 urteko bidaia izan zen. Ondoren, Kukaien lan egiteko aukera izan zuen, eta bertan darama ordutik. Berriz ere, dantzaren mundura bueltatu zen horrela, garai batean hasitako zikloa itxiaz. Aipatu bezala, egun Kukairekin dabil. Bertan, momentuan behar dena eginaz. Ezinbestekoa den eta ezkutuan dagoen lan ikusezin hori eginaz. Gaur bere mundua gehiago ezagutuko dugu berarekin. Ongi etorri bigarren kafeko kafeutxera, Doltza ohar arteta. Kaixo, gerturatu beldurrik gabe mikrofonora, gerturatu aulkia edo mikrofonoa zuregana, jarri eroso, alde, pixatzen du pixka bat, Baina eutxi eta mugitzen baduzu, perfecto, eta horrela hobeto entzuko zaitugu. Zer modu zaude? Apur bat urduri. Urduri? Ez, hombre, baina... Oitua holan, aurrian egotian, eta bueno. Baina gu oso jatorra gea, Hori dudarik ez, hori ez zalantzan jartzen. Lehenengo kafea egin behar dizut, Lehenengo galdera. Zesan dut? Kafia? Agur. Non duzu burua, Goiuri? Bueno, bai, eski izan ere lehenengo galdera da, ea kafea gustatzen zaizun ala ez? Bai,
kafea gustuko dut, eta egunero kafetxo bat hartze dut, baina, bueno, nik uste dut oso arrunta den erantzuna emango dudala, eta da kafeak guztioi, edo behintzat batzuei kalte egiten digula urduritasun sisteman, ez? Ez bakarrik fizikoan, baizik eta barrutik doan zerbait. Baina kafearen errituala niretzat goizian, kafetera prestatu, etxean geratzen den usain hori, egunari oneideko edo ongietorri emateko momentu atsegina. Begira, pentsatu du nik ezezkoa esango zuela, ikusi dudalako ekarri duzula tearena, ez? Aipatu duzu, eta esan dut, begira, Goiuri, hau gurea izango da. Gu ez gara kafezaleak, eta beti horri biltzen gara. Baina ongi etorriak, bai noski. Infusiozalea ere banaiz, baina berdin gertatzen zait. Teak adibidez urduritasun maila asko igotzen dit, eta azken boladan edo azken urteotan jengibrea eta jengibrearen nazketa hauetan, nahiko ohitua nago eta asko gustatzen zait eta beti eramaten du nirekin nahi. Harreman txarra daukagu, baina termotik jauzten delako. Galdetzen hasiko naiz Goiuri? Bai, hasi galdetzen. Arraro entzuten hauzu? Arraro entzuten zaitut. Arraro entzuten zara? Ez bereziki, ez dakit. Orduan izan daiteke nik atzo afaria eduki nuela eta gaur aje pixka batekin nagoela. Kaso hori izango da. Afaria izan zen nuen, Bai, hasi galderekin bezala sekretua kontatzen hasiko naiz. Hasiko naiz orduan. Aipatu du doltza eta zuk esana gainera, beste txoritxo batek ere aipatu zidan, baina txikitan, baletean, urte asko zaritu zara, 4 urterekin hasita uste, eta 15 urtera arte, eta azen olako jardunak, ze 4-5 ordu egiten omentzen dituen egunero. Oso intentsua. Bai, modua hori zan, hasiera baten ez, noski 4 urtekin ez ara horrelako prozesuain sakonean sartzen, baina bai urteak aurrera egin, bai 8-9 urtekin, hori da, ibilbidea jarraitzeko modua, ez? Eta bai, han ibili nintzen oso pozik eta gustura gainera, zan gogorra egiten, azkenean, gustuko zenun zerbait egiten ari zinelako, eta naiz eta gero etzeko lanak eta ikasketa munduak beti karga ekstra bat suposatzen zuen, han bilen bitartean ez zan sama bat, ez zan pisutzua zen zerbait, gustura egiten zen nuen zerbait zen, oseak ondo. Baina gero adibidez ez zenuen aukeratu dantzaren munduan zuzenean ikastea edo zientzia politikoak aukeratu zenituen, akaso garai hartan, zaila zen artearen bidetik joatea edo hori ikusten zenuen akaso? Alde batetik, nik buru belarri joan nahi nun, eta aurrera egin nahi nun bide horretatik, baina oso konstiente nintzen ere nire zailtasunak. Ikastola sasoian ere, kirolarekin beti ukiut harreman estua, eta oso txarto eraman dut beti kompetitibita beta. Nik ez dut horretarako balio. Orduan beti esaten dut, nik baletetik atera ninduena gurasoak izan zirela, baina nik uste dut gurasoak ere zurri zirela eta ulertu zutela niretzako mundu hori ez litzatekela bat ere egokia izango. Azkenean gurasoek ondo ezagutzen gaituzte. Ezin izango nioke aurre egin, baletak sasoi horretan neska izan da ekartzen zuen lehia. Nik horri ezin izango nioke aurre egin. Uste duzu, esan duzu garai hartan, uste duzu gaur egun ere horrelakoa izango dela mundu hori, edo gauzak akaso aldatu direla esango zenuke? Pentsatu nahiko nuke gauzak aldatu direla, baina egia da gero egunerokotasunean naizetanik ez dudan ibilbide hori ja ingertutik ikusten, nik uste dut balet klasikoak adinaren kontua, eta gauza asko dituela hor egiten dutela oso esperientzia inmersibo potentea zure bizitzako sasoi baten, eta hor lehiak garrantzi handia dauka, bestela ez zara inor eta jaza. Zatu nahiko nuke gaur egun hori ez dela gertatzen, baina oso zaila da konpainia baten parte izatea, norbanakoa da proiektuetan aurkezten dena, eta horra azkenean lehia dago. Eta, nik uste dut hor gainera emakumeak aukera ere bitziago dauzkagula, eta ez dakit zelan bizi duten. Espero gure sasoian baino hobeto bizitzea. Gaur egun dantza zerbait egiten duzu? Ez. Moztu nun guztiz. Ez dakit zergaitik, askotan sentitu dut momentuaretan, nolabait nire burua derrigortuta sentitu izanaren ondorioz edo, moztu zitzaidala burua eta gorputzaren arteko lotura, ez? Eta jo nula burua, ideien mundua, iraultza, ez dakit, nire izasoi harretan betetzen ninduten gauzeak, eta gorputza abandonatu bezala egin nuen. Ez bakarrik dantza, baizik eta kirolan ere, naiz eta beti konstante bat izan den ere bizitzan, beti hartu emonean ibili naizen zerbait izan da, ez? Beti jesartzen naizenean gure ikuskizunak ikustea, ez? Azkenean asko ikusi behar ditut, nagoelako lanean ere, baina nik
gozatzeko aukera ere badut, kanpoan nagolako, beti zadot, bueltatu behar naiz, astearteak eta ostegunak 6-etatik 8-tara, ez? Baina, bueno, ez dut egiten. Bueno, baina kaso iritsiko da momentu hori, uste duzu. Eta gero beste lotura bat dago pertsonala dantzarekin, ikusten dut guztiok egiten ez badugu egin beharko genukena, eta dena, zuk afari bat eukizenun atzo, niri afarietan dantza egitea gustatzen. Oso gustatuko dut, amaitzen dut dantza egitea, eta larun bat askotan, libre ditugan larun bat gutxi horietan, gustatzen zait, herriko betiko tabernara jun, eta gorputza astintzea, ez? Eta, bueno, niretzako hori berez, naturalitatez ateratzen zaidan zerbait da, eta horrela izatea jarraitzea, espero. Lazartan Zerbezata biliztu Oiukatu iso sentitu herriak Oso identifikatua sentitu naiz orain Doltzak esan duen horrekin. Joan dena larun batean bukatu nuelako afari batean, garagardo feria batean, zutik, dantzan, eta ze plazerra, eta justu gaur gero, aipatu dut eterno agendan larun batean egongo dena Donostin, eta bere koreografoak esaten du beretza dantza terapia badela, ez? Eta espresatzeko modu bat, baina gero askatzeko modu bat, eta ze politia den aukera hori daukazunean, ez? Eta atera, eta askatze hori. Bai. Bueno, aipatu dugu Kukain urteak daramatzazu, eta lan handia egiten duzu, lan asko eta ezberdinak egiten dituzu. Itxoritxo batek esan dit, Jonen eskubiko eta ezkerreko eskua zarela dana. Bueno, hori da berak behin mota zuen zerbait, ez? Lankide batek esan zion Doltza, zer da zure, eta berak esan zuen, nire eskubiko eskua eta ezkerreko zatitxo bat baita ere. Azkenean, eman komunean gauza asko egite ditugu, eta Kukain, nik gauza asko egite ditut, baina gauza asko egiten ditugu, eta hori funtzionamentua beti izan da berdinaz. Eta lantalde oso potentea gara, beraz nik uste dut hor, nahiz eta txikia izan kudeak eta arloko taldetxoa, azkenean administrazioan eta Helena daukagu, eta gero Jon eta Bio gaude beste gauzei begira, hartu emana oso potentea da, ez? Eta beti planteamenduak, nahiz eta bere ideiak izan, berak beti bideratzen dituen proiektuak, eta nora joko dugun ere, bere burutik sortzen den, edo bere nahietatik sortzen den zerbait izan, hasieratik konpartitzeko eta elkarbanatzeko ohitura dauka. Eta, ni hor nago orain, azkenengo 9 urteetan, azkenengo urteetan askoz gehiago sakondu dugu, harreman horretan, eta bai, hor hasieratik egotearen privilegioa daukat. Esango zenuke hori ohikoa dela, konpainietan koreografoaren edo sortzailearen, eta akaso kudeak eta arloan zabiltzanen artean hainbeste hasieratik egotea? Nik akaso irudikatuko nukeen, banaketa gero iristen dela, edo antolatzea bira gero iristen dela, eta sormenean akaso urrutiago pentsatuko nuke, ez dakit zergatik. Nik uste dut hori azkenean izateko moduaren barruan ere, edo izateko modutik ere datorren zerbait da, ez? Ni kuriosa naiz, gauza galdetzen ditut, eta zertan nabilen gustoko dut. Banaketa lan adibidez, niretzako salmenta, nik sekula ez nun nire burua salmenta munduan ikusiko, baina proiektu batekin identifikazio bat, eta gustuko izan edo ez gero beste gauza bada, ez? Adibidez, emaitza bat, agian zur ez duzu gustuko, edo beste modu batera amestu duzu, eta hor galdu egin da apur bat. Baina identifikazio horrek niri eraman bultzatzen hau beti, gauzak propio bezala sentitzea eta horrela defendatzera noan lekura, ez? Eta ni ez banintz agian gauzak beste modu batera izango lirateke Jonekin, baina ni Doltza izan da, hau da nire modu bakarra. Beste konpainia batzuetan ikusten eredu desberdina daudela. Batzuk horrela lan egite dute, badaude konpainia txiki asko nun banaketa eta produkzioa eramaten duen neska edo mutil badagon, edo izaki badagon, eta beste parte artistikoa. Kasu honetan nahiko elkartuta edo gaude hasieratik. Ez dakit arrunta den. Baina eredu desberdinak daudela badakit. Kukain gertatzen dena, Kukaitik kanpo ere gertatzen da. Banaketa aipatu duzu, eta banaketaren inguruan uste dut galdera bat utzi digula aurreko gonbidatuak, joan den asteko gonbidatuak. Bai, entzun. Nire galdera hau da. Baduzu animozko esaldirik zure buruarentzat gauzak oker joaten zaizkizunean lanean?
hau da galdera, ze ulertzen dut, gira bat lotzen eta horrelakoak saltzen eta horrelakoak gertatzen diren antolatzen direnean, ez dela beti aterako dena batek nahi duen bezala. Eta ea baduen doltzak hor mantrarik bere buruari esaten diona, ez dakit, hitz magikoren batzukea dituen. Ez. Ze pena, ze kopiatu egin egin genituen. Bai, ez da. Bai, rituala kopiatu, hitz magikoak ikasi. Mantra hori barneratu. Eta gainera ez naiz bat ere esaldi zalea. Osea, badakit jende askori erabiltze dituela esaldi batzuk, bere animo eta bere historietarako, baina ni ez. Niri ziurtasuna ematen didana nire momentu ona eta txarrenetan da lanarekiko lasaitasuna. Osea, azkenean goazen lekuetara beti aurkezten dudana niretzako da, prozesu luze baten ondorioz, nire buruan landu dudan zerbait ere, eta horren azalpena egitea, edo horren aurkezpena egitea, oso modu naturalean ateatzen zait, propio sentitzen dudalako. Eta niretzako animoa hori da. Egun txarra dituzunean, oso zaila da, salmenta oso zaila da, programatzailei eta lekuetara aurkeztea zure burua, ez da erreza, inoiz, baina, nik uste dut azkenean hori da norberaren lanarekin da zaila egotea. Eta nik kukairen lanarekin parkatu, eroso eta lasai nago. Nik uste dut aipatzen zenuen salmenta hori ez, bai dela jende askok edo konpainia askok beldur, ez dakit beldurra den, baino ateak jo eta erantzunik ez, eta olakoak ez, jende askok aipatzen du, ze zaila eta ze gogorra den hori. Ni hor leku privilegiatu batean nago, hasieratik. Hasiera batean, nik hori ez, kultura plana eta sarea gure nik lan egiten nuen asesoria hartatik alde egin zuten bi proiektu izan zerenean, esan zen, banaketa, zer da hori, ez nekien ez da zer zan. Eta egia da, sasoi horretan, hortzmuga, eta da, solan talde potentea da, kalean zerkia, gustuko nuen zerbait, umetatik. Orduan erreza egin zitzaidan, identifikazio hori hasiera batetik sentitzea, eta leku privilegiatuan egotea zer da, urteak daramatzan konpainia bat, eta lanean diardola, ez? Beraz, ezaguna den zerbait, eta jakukai izan zen, beste salto handiago bat. Orduan, nik beti esaten dut niretzako erreza dela hori. Osea, niri askotan etorri egiten zaizkit ez dut nik joan behar, ez da hori, ostia, hori da privilegio absoluto bat, lujo bat. Alanda be, programatzaileen lan askotan kritikatzen dugun lana da, baina baita ere beraiek egiten dituzten 11 gauzean kontziente ez gara. Konpainia pilo bat gabe, superprodukzioa pasaba da, osea, urtean produzitzen den ikuskizun kopurua desbordantia da, orduan, horren aurrean zelan jolastu, herriko jaiak egin behar dituzunean, liburutegiko ez dakiz, osea, uste zaila dela, bai beraiek gu hartzea eta bai gu zelan aurkeztea, beraien denborak eta sasoiak ere errespetatuz, osea, horre egin behar den lana terapeutiko psikologikoa ez dakiz zer dan, baina oso zaila da. Baina nik badinotzut, ez dut bizi zailtasun guzti hori bere krudeltasunean, nire goera beti izan dalako erosoa. Sería un problema cuando uno tiene sed, pero el agua no está cerca. Uste duzu orain aipatzen zenuen programatzaile, konpainia ezberdinen arteko harreman hoiek bultzatzeko eta lantzeko feriak eta egokiak direla, lekua proposak izan daitezke hor hartu harremanak edo harremanak sakontzeko, ezagutzeko bestea edo feria hoiek pixkat gero difuminatu egiten dira. Hemen iritzi ezberdinak daude. Igual, sartu nahi zor. Oso iritzi ezberdinak eta nik esaten dudan, segun eta zuzelakoa zaren. Osea, nik begiratze ditut pertsona batzuk ze ondo murgiltzen diren, ematen diate inbidia bat, zelako kapazidadea, ez? Harremantzeko, gauza kontatzeko, lagunak bihurtzeko, osea, niri hori oso zaila egiten zait, nion lotxatia naiz eta kostatzen zait. Beti esaten dut, daukadara, ibilbide gutxiko hartu emona, ez? Osea, bat batean ez dut orain zer, ez? Zer gehiago, ez? Aipatuko du, zertaz hitzen. Orduan, niretzako asko zerrezagoa da, lanean bagabiltza lan kontua izatea, ez? Begira,
Doltza naiz kukaitik nator, hau da aurkeztu nahi dizuguna, interesetzen zaizu, ez? Horretarako aurretiko lan bat ere egiten duzu, nori aurkezten zaren ezagutzen saiatzen zara. Elkarrizketa bat presuposatzen dut prestatzen zabiltzanean bezala, ez? Nora noan jakin beharko nuke. Eta niretzako adibidez ferietan momenturik eta erosoenak dira, zida badaukasunean. Norbaitek telefono hartu dizu eta dakizu arratsaldeko 5 batzar badaukazula ez dakin nongoko programatzailearekin. Eta niretzako hori da, ze onda. Beste guztia, niretzako feriak zoragarriak dira, denbora daukadalako ikuskizunak ikusteko. Besteek zer egiten duten ikusteko. Harremanek, nire lagunak ditut. Eta bizitza oso okupatua. Orduan, jazta, ez? Eta lankide asko lagun dira. Baina alan dabe, niretzako lana da. Eta suertia daukat, ferietan, bestek zer egiten duten ikusi dezaketela. Listo. Besteek egiten dutena aipatzen ari zara, zer da zuk adibidez dantza ikuskizun bati eskatuko zeniokena? Ikusle bezala, Zerekin gozatzen duzu edo zer da behar duzuna edo behar izaten duzuna? Ni publiko erresa naiz. Bai. Gero oso zorrotza bihurtu naiteke kalitatean gainean hitz egiten hasten garenean, ez? Uste dut gainera gaur eguneko dantzea ikuskizun interesgarria egitea zaila dela, oso zaila dela. Orduan perfekzio fisiko eta mugimenduaren perfekziora jotzen dugu, ze hori errezena da. Musika, teknikoki argiztapen batek zer esateizun, eta beraien mugigortasunaren perfekzio, ez? Horrek liluratzen zaitu. Orduan hortik gero astraitzea eta benetako azterketa bat egitea, hori da dantza postforum, ez? Nik deitze ditudan horiek, kainatzo batekin egiten dizuna. Zer eskatzen diodan? Ez dakit, baina disfrutatzea, momentu on bat pasaraztea. Nire gauzeta zahaztu eta hor murgiltzeko gai izatea, eta nire buruari esatea, aste arte eta ostegunetan dantzara hasiko naiz. Hori da, niri horrek esaten didan, erakuskizun batek enamoratzen da, eta jazta. Gero egia da hori, oso exigentea naizela, eta nik uste dut hau datorrela, dantza klasikotik natorrelako, baina publikoaren txaloak, eta nik asko txalotzen dut, uste darako beti merezi duela txalo batek, eta hor eskuzabala izan behar dela. Baina erresegiak izaten dira batzutan atzean gaudenok posteko, ez? Osea, ikuskizuna egin dugu, zelako txalo zaparra da, de puta madre itzel. Ni horria nire beste ikustegia sartzen dut, bai. Nire lana da ere, bai. Y quiero volver a mis cabales, no te pediré de vuelta las llaves. Banaketaz aritu gara pixka bat, aipatu ditut nik beste lan batzuk, ez, kukain egiten dituzunak, eta adibidez, bira antolaketa egiten duzu, eta okerrezpanago inuilarekin, beti gaizki esaten dut uste dut? Ondo esan dut, bai, ez, beti zalantza horiek. Beraiekin, bira esango nuke luzea izan dela. Ez dakit lehenengo txandan ere zu izan zinen ez da, 9 urte esan duzu, 10 urte edo pasatziren berriz bigarna egin zutenetik, aurrekotik. Nola izaten da bira baten antolaketa zu bertara joaten zara gero emanaldi bakoitzean? Nola da lan hori ezagutu dezagun besteok ere pixka bat? Nik gehien bat Oskararekin hasi nintzen, biran parte izaten. Eta gero Jon estenatokian egon dan horietan, adibidez gauekoak, jarinen, hor ja beti egon naiz, ez? Beste lan batzuk ere egiteko. Biraren antolaketa gaur egun ikustu dut kaotikoa dela. Lehen, bazegoen nik ez dudan ezagutu, baina antzinekoek esaten dute, edo hitzak heltzen zaizkit, errezagoa zela zirkuitoak lantzea, ez? Gaur egun egiten ditugu zorakeriak. Osea, Marbellara joan etorria emanaldi batetarako. Eta hurrengo asteburuan, heltze, ez? Zergaitik ez ditugu lotzen Murcia heltze eta Marbella, ez? Baiatzean 3 bidai egin genituen. Osea, orduan, antolaketa zentzu horretan ez dauka koherentzia, ez dauka logika bat, eta hori ja, azten baldin bagara pentsatzen, zerako kostua daukan horrek, eta ez kontaminazioa, eta hori ja zartu gaitezke, kriston lioan, ez nahi sartuko, pentsatu nahi momentu honetan, eta baina, orduan, antolaketa da, zer suertatzen den, egia da gukaitik bai eramaten dugula, modu bat, ez, azkenean gu beti Euskal Herrian aurkezten dugu gure ikuskizun berria, eta lehentasuna beti Euskal Herriari ematen dugu, gero estatura zabaltzen da albaldin bada, eta gero ja nazioartekora. Adibidez, nazioartean lan egitea, guk Frantzian sortea daukagu, eta lan dezente egiten dugu, programazio asko aurretik hasten da. Beraz,
2 urtetan, osea, orain Euskal Herrian aurkezten baldin banago, 2025ean Frantzian sarratuko dudan ikuskizun batetaz hasten naiz hitz egiten. Orduan, bueno, horrek ere laguntzen dizu apur bat behintzat 3 gune desberdin aukitzen eta kitxoaz. Bai, bera, hori ez nekien, hainbesteko aurrerapenarekin bezala, bueno, Antzoki handiek gero eta gehiago. Hemen ere gero eta sarriago da, osea, maizago da topatzea, antzoki handiek aurretiko denbora, urtebete, lehenago ja, sarratzen dute programazioa. Bueno, bai, hori esan dut, eta gero Tomasen abenturakekin ni txiki-txikia garela, duela ez dakit 4 hilabetetik badakigu abenduan izango ditugula emanaldi batzuk, eta esaten zu abenduan, baina beste denbora horretan guztian ez, baina karo, bai, hola programatzen dute asko, bai. Bai, denbora galdu egiten dozu, nik kukain lehengo batzarra 2014an, ukinun, ez, jonekin, eta gogoratzen dut lehengo hitza izan zen, bueno, 2016an, ikuskizun berri bat estrenatuko dugu, oraindik izena ere ez duna. Hai, como que 2016, bai, urtarriak 30 edo 31 ez dakitzen egunetan izan zen, 30. A ber, parkatu, eta bat batean iritsi zan, osea, heldu zan, da, como, dena doa beste, ez? Osea, hitz egiten dozu. Eta iristen da Europa, bai, iristen dira. Se lo lleva el viento. Bueno, Natalia Lafourcadonen lo que construimos entzuten ari gara, gaur haizearen mundu eguna delako. Así que gure hitzak haizeak eraman ditzala. Esta historia terminó, no existe. Lehen aipatu duzu, jakimina eta kuriositatea baduzula, eta, bueno, niri esan didate ibili zinela zineklub batean sortu zenula, Zenutrio izeneko zineklub bat, gero sariren bat ere 2013an jaso, Astra Kulturako Fabrika, beti saltxa, hola, hainbat saltxatan ibiltzea gustatu izan zaizu, edo baduzu orain tarterik, hainbeste gauzatan aritzeko, lehen esan duzu, larun batetan, aldu dan hoietan, edo emanaldirik ez dudan hoietan. Bai, ez gauzak asko aldatu zaizkit. Egia da ere, agian, baloratzen dudala orain nire denbora librea beste gauza batzutarako, oso lotua dago beti nire lan mundura, baina niri interesatzen zaidan zerbait delako. Baina, bai, unibertsitate sasoian, bai, mungian Zenutrio zinekluba montatu. Dizen asko gustatu zait. Oso polilla da. Gainera zetaz, bai. Eta 2 urte iranduzun eta gozada bat. Egia da, unibertsitatearekin zuzenean egiten genuen hartu eman horretan lortzen genituela pelikulak eta zikloak eta interesgarria. Gero Gerniken bizitzen normala da Astrarekin lotura bat eukitzea. Gernikan gauza asko gertatzen dira. Musika munduan, audiovisual munduan. Orduan, Gernikan niretzako erreferente da eta karo, bizitzera jo nintzenean, nola ez, behintzat saiak egin. Eta Astra berria inauguratu gendun. Bueno, Astra berria, bai, berriztuta, perkatu, inauguratu zen, nian ibili nintzen momentuan, lekuek jaialdia sortu arazi genuen, bueno, arrebi ginean gauzak egiten, eta oso interesgarria izan zen. Bai. Gaur egun ez, eta faltan botatzen dut. Begira. Saiatzen naizena da, lekuetara juten, ez? Bueno, sortzen direnekin benetan behintzat, parte izaten eta egoten, ez? Hori bai saiatzen ez. Uste erantzuna badakidala, baina txikitatik dantzan, koreografiak ikusiko zenituen emanaldi batzunak ez dakizen bat aldiz. Norbait lesionatzen bada, zu atera zaitezke holtzara? Hori da beti egiten dugun txistea. Karo, bai. Gaudenok beti esaten dugu, bueno, helduko da eguna, edo ikusiko duzue, ia gaur zuok ez bazareten ateatzen eta guk urtetan dugun. Ez. Mikrofona batek bildurra ematen baldin badit, imaginatu holtza gainera ateatzea. Ez du faltan botatzen gainera. Ez. Dantza asko bota dut faltan nire bizitzan, eta gorputza mugitzea, eta gorputzetik adieraztea faltan bota izan dut asko, baina ez du sekula faltan bota izan publiko aurrera ateatzea. Daibez, zinekluba montatu genuenan gainean, badaukategia da, esaten du lotzatia naizela, eta gauza hauek bildurra ematen diatela, baina beti amaitzen dut hitz egiten. Zinekluba antolatu genuenean, nik aurkeztu nun, batzutan intro batekin barbaldin bada ikuskizun baten gainean nik egite dut, bueno, gutxitan, oso gutxitan, baina ematen dira, ez? Bai, horrelakoak eta egite dut. Azkenean, bueno, sin más. Baina ez dut holtzara ateratzeko beharrik. Ez. Y en el pecho
azkeneko galdera egin beharko dugu. Azkena ja? Bueno, azkeneko bi. Ez, lasai goiuri, ni txintxo, ez? Ez, Zure sanetara. Bi uzten dizkizut. Bat aipatu nahi nizun, elkarrekin hitz egin genuenean duela gutxi, aipatu zen idalako, eta bueno, nik uste interesgarriare izan daitekela, jendeak ezagutzea. Aipatu zen idan mundu hau, itzalean dagoen mundutxo hau bezala pixkat, maskulinoa edo izan daitekela. Ez dakit zer esan dezakezun honen inguruan, horrela bizi duzuzuk, zure inguruan nola bizi duzu? Ez izkutuan dagoen mundu hau, ez? Ikusten, azalerazten ez garenok, gehienetan emakumeak gara. Baina, bai uste dut gizonen mundu baten bizi garela. Ez bakarrik generoari begira, osea, fisikoki gizona zerelako, zure organo sexualak horrela definitzen dutelako, baizik eta moduegatik. Bai uste dut, bueno, historikoki eta sistemak bideratu gaituela gizonak eta emakumeak modu bat definitu batetara izatea, eta guzti hori egunerokotasunean asko bizi dugula. Gainera azken boladan asko entzuten ditut oso interesgarriak iruditzen zaizkidan gauzak, ez? Gainera adibez, lehen biraren antolaketa esaten zenean, zelan noan nil lekuetara eta zelan hartzen nauten, ez? Edo sorkuntza, adibez, sorkuntzan jarraipena egiten dudanean, nik ere parte hartzen dut, aktiboki, nire iritzi artistikoa ematen eta aintzat hartzen zait askotan. Baina nire ahotsaren tonuak, oso interesgarria da, ez, ertioak zelan jeiztia araizten ditugun, ez, legitimitatea emateko gure hitzei, edo nire zalantzak noraino agertarazi ditzazkedan, edo azerratzen naizenean nora arte azarratu naiteken eta zein dan modua. Zergaitik galdetzen dudan hainbeste, hor daude niretzako gauza asko, zoritzarrez, arte estenikon munduan, un ematen duen teorikoki beste leku batetatik, ez, hartu beharko geniokela bizitzari, berdin errepikatzen diren. Eta ez da hainbeste zenbat emakume dauden lantaldean, baizik eta gure modua, gure jarrera zein dan. Eta zoritzarrez, nik uste dut, orrainik lan handia daukagula, gure burua garbitzen, ez? Bai gizonek beraien burua garbitzen, baina karo beraientzako erosoago da, naiz eta beraiek ere bere sufrimendua dute, beraien moduak eta egoteko beharra eta moduetik. Baina guk oraindik hor aldarrikapen fizikoak normalak dira, ez? Boto eskubidea zartazkagun oso basikoak diren horiek, normalak direnak, legeak nahi duzuna, baina gero zer gertatzen da, ez? Zergaitik Irene Montero betatzen da, ez? Emakume talde baten, ez? Zergaitik da inkomoda, ez? Bueno, nik uste dut hor lan asko daukagula, eta uste dut arte eszenikoan ere sistema hori erreproduzitu egiten dela, eta struktura horiek mantentzen ditugula, eta zaila. Orduan, niretzako hori da esaten dudanean bizi naizela modu maskulino eta zinguratuta, eta ni ere parte izaten. Elurra ez dali. Uste dut oso interesgarria zela, ez, esaten ari zinen hori, eta aipatu duzuna, ez, badirudiela arte eszenikoetan edo kulturan, ez, hori gainditua daukagu, eta gero konturatzen zara, horrere ematen dela, eta horrere badagoela lana egiteko, ez da. Zustakit lehenko honen entzuten nion Sara Torres, idazle bati, asko oso gustoko duan tipa, eta egiten zuen, oin Instagram menibila da borborka, zelan esaten duen emakumeok, zelan ikasi dugun beti estaltzen. Bai? Niri hori gertatu zait 40 urtetik aurrera, ez? 46 urte ditut, eta orain nire buruari exigitzen dizkiot gauza batzuk, ikaratu egiten nautenak. Nire izpiluan zelan begiratzen naizen. Beti bizi izan dudan zerbait da, baina adinean aurrera eta ikustezin bihurtzen zaren prozesu guzti horretan ere, zeran konturatzen zaren bizitza osoan izkutatu behar izan ditugun gauza horiek, ez? Eki bulea, ez dakiz zer, tapatzen naiz, beste bat bihurtzen naiz. Ekatuta nago guzti horretaz, hori da nik aldatu nahiko nukeena. Adibidez, hortik nik uste dut gauza asko aldatu ahotsa, fisikoa, osea, ostras, zer esaten gabiltzan, ez? Noraino heldu gara, ez? Zelan ematen diogu buelta honi, ez dakit baina behar diogu. Lodia ugaria upida gabia, tras. Hori begiak itxi eta kliske egin eta aldatu halko bagenu, hori zoragarri izango litzateke, eta zenbat erpin dituen gai horrek, eta zenbat gauza aldatuko lirateken uste dugunak zerikusirik ez dutenak horrekin. Beraz, hausnarketa horrekin, nik uste dut borobil geratu zaigula gaurko kafe utxa tartea, eta arratsaldeko 6 gainean ditugunez, agur esan barko dugu.
Bueno, agur Goiuri, ez. Ondo agurtu dezakezu gena, Ez, oso politia itezuzuk agurra. Bai, nahiago zurea. Ui, ama. Bueno, ez, horixe, Arratxaldeko 6 gainean ditugula, agur esan behar diogula gure entzulei, baina osteguna dela, eta horrek esan nahi duela bihar ostirala dela, eta ostiraletan hementxe egoten garela. Naiz eta zuek ja festa giroan egoten zareten, eta txatean nabaritzen dugun hori, bihar, arratsaldeko 4 eta 5 hemen egongo gara, naiz irratian egunero bezala, eta gauza asko dauzkagu prestatuta zuentzat, adibidez, etorriko da Maialen Teiabide piano jolea, hitz egiteko udako abestietaz. Udako abestiak berak dio sortu zirela 60ko hamarkadan, beraz pentsa zenbat dauden 60ko hamarkadatik gaur egunera arte, eta zenbat guk uste dugun ez direla udako abestiak, baina horretarako sortu zirenak. Ze ASRG eta La Bombaz gain, temaz asko daude. Ez futboleko baloia, ez aitikek egin, egurrezko ezpata, ez eguzkia, dena elurra bezain zuria. Esan bezala bihar hemen egongo gara, arratsaldeko 4 eta 5 naiz irratian. Keep calm and bigarren kafea.